Asko solasaldi urtera, eta, bueno, solasaldi hau antolatzen du hene sindikatuak eta Zitikozie, eta Zitikozie da gertan lanien nahi den, edo pixka baztango garapenaren inguren lanien nahi denean, eta, bueno, zenbait hitzaldi antolatutu, zenbat ekitaldi ere bai, eta bien artean da gaurko mahai inguru hau, ez? Eta izenburua da esne sektoren orain eta geroa, eta, bueno, nik uste gaia nahiko pilpilean dago, hemen etorrizaten guztiak ginen duten bezala. Eta, bueno, nik ez dut izlari denbora honitzik eduko, baina bakarrik aipetzeko orain eta geroaz mintzetiko diren, nik, bueno, lehengo edo ozertaz horri garen gaur egungo egoerara, ez? Eta, bueno, aipetzeko, pues, bueno, bakizu mendialdean esne ekoizteak, bueno, badola tradizio, bueno, Hilton 20. hamarkadan edo hasi zela ben pixko goiti esnea ekoizten, etxe gehietan bazien animali ezberdinak, eta, bueno, bero baserri bakotxak hartuten bere norabidea, hasi ziren poliki esnea saltzen, eta, bueno, horren arire, bueno, lehenago garrafetan etxeko atera tratzen zen esnea, eta uste izan bezala, pues, hau aldatu de esne sektorea, eta arrazak eratatu dire, lehenago ere bai behia kanporatzen ziren, bueno, uste ziren benpin bazkaiaten kanpoan, gaur egun ja instabulazio edo etxetan edo kuadretan ikusten dire gehiago bilak, atragabe, kalitatea ere honiz hobetu edo benpin jarrituzte kalitateko irizpide batzu, makinaria ere gehiago da, inbertsioak, pentsu ere bai gehiago erabiltzen da, bueno, kooperatiba hitzen eta ordutik goiti, pues, bueno, pentsu gehiago erabilizan dugu, albaiteruak, ITG edo Intia, kuota jartzea, eta, bueno, hor igual Europan sartu ziren kuota jarri ziren, hor aipetzen zen restrukturazio gero eman da, eta, bueno, hor nik uste hasi zela gain bera, ez? Poliki haien jakutzi zen esnea ekoiztetik, inbertsio honi zimartzirelako, gero kuotak ere, salerosketak ere izan ziren, eta, bueno, nik uste, pues, igual lan baldintzeko betu dira zien urteoketan, baina nekazariako jasotzen den errenta behin. Ikusten da, bueno, normalean erosten ditugun edo erosten dugun gauze garestitu dire, eta aldiz esnearen prezioa, pues, bueno, hemen nik uste baita berez aipetiko den bezala, esnearen prezioa ez da goratu eta gainera daiteke igual poliki beraz daitela, ez? Eta, bueno, ailegatu gara gaur eguneko egoerara, eta, bueno, ikusten da lan honek adibidez, Nafarroko zazpitxaldetan, zazpi baserritatik, esnea ez duela biliko apilaren batetik, antzinera, bueno, hauek mailan jarriko dute orain, eta baita ere, pues, ematen duen bezala, Sorian, 20.000ko kuadra bat ekitzeko asmoa bada, eta nik uste, pues, hoia izango da azkeneko gaitera, ez? Azkenean, pentsatzen dut, olako kuadrak balin badire horre ekoiztiko dela esnea, nik uste esnea igual merkeota dela, eta nire galdera da, zimar dugun gun mendialdea bizi garen, ez? Azkenean guk izango gaitu kompetitu, behin olako kuadra batekin, ez? Eta bertzerik gabe, beraiek ja ipetiko dute nola dagoen egoera, ni baino beki zaltzen dutelakoz, eta bakarrik aurkeztiko dut maila, aldatetik nire ezkerrean dago Miguel Jose Ariztia, bera Maiorko abeltzailea da, bere kooperatiban elkarten 3 nekazari elkartu dire, eta bera, pues, bueno, pixka da ipetiko dako bere egoera, eta nola ikusten den hemen baztanen, ez? Gero, Oier Villanueva, bera gozakoa da, bera ere 3 nekazari elkartu dire, eta gaur egun, bueno, ene sindikatuko esne sektoreko arduraduna da, ez? Eta nire eskuineko aldean Mikel Iribaren, itxasotik heldu da, iparraldetik, eta, bueno, berak esnetako biak ez ditu, artiek bai ditu, baratze ere bai, eta gaur egun, bueno, Konfederazio Paiesaneko idazkaria da. Eta bertzerik gabe, hasiko da Miguel Jose orko solasaldiarekin. Bueno, egunon, bueno, enbertze datu batatunek, Aitorrek, nire gerran ez dugu gorki prestatu, pixkete nik kontatiko dut nondik heldu garen, zertan egeren, ez? Ni horrei, pues, ongi errandu bezala elkarteat egin ginen, Sataranea, ditzen dugu. 2002 urtean hasi ginen mugitzen pixket, 2002an sartu egiten ja behiak funtzionamentuan hasi ginen. Egun togoi behitugu, deizten, egun togoi, sola, denetarat izango dire migak eta antzoketanak 200 bet inguruen. Eta, bueno, pixket ipetiko dut nondik eta nola sortu zen, kideak bat jomen dut, gainera, da animetzen sarri, batzuk botako dut, galdin moduak egiten bitu tranquil. Eta, bueno, gu erran bezala
2002an hasi ginen mugitzen, zeren, bueno, hortik 2002an sartu ginen ja kuadran eta bedizten, hain zuzen ere abuztuen 13an. Eta, bueno, gu hasi ginen mugitzen pixket hor izan zen, ez dakit, Latonoita hamarkada ondarrerat 2000 urtean, astean izan zen hor olako, ez dakit, dekretazo batzuk edo olako normatiba batzuk, hasi zina bilatzen handiz, handiz paper, lizentzia apertura, lizentziak eta behar zirela, historiak, eta, bueno, gu hiruek heldu ginen txazpitik ez, bertze handiz heldu garen bezala, behi gutxikin eta etxe behitien gintuenak, eta gero hasi zuten, ez dakit, indekzien bat edo zein zuten delako paperok ez, eta horren. Hasi nien pixka ez, eta gero gainera zortaz gain, ongi erranduen bezala Aitorrek, sektori hau hasi zen mugitzen olako bola handi betian ez pixka zen sartu zabuten pixket produkziona, kantidadia, eta bueno, pixket bizimodua iraupen egiteko sartu zabuten olako, ez dakit nolarran olako teoria bat edo ez dakit nolarran. Eta hortan, gu, nire kasuen, etxe azpi hartu nuen behiaz, lainen ituain itzen egerran, eta pixketera behietu duzu azkenean bizi bakarra izut, azkenean txorrik preziatu nahi dudigabe denbora dela, eta behar da nolapaitere zure buru ondatu baina, ezina izalek hasi ginen mugitzen ez, horren momentu eta aldatu nintzen, behi horiekin aurre atratzeko justu edo gaizki, eta gehiago patzeko ere behar duzu, berritu behar duzu, inbertsionak egin behar duzu, zeren bertzenaz bizi kalidadea ez duzu idazten, eta hortan hasi ginen mugitzen, eta bertzek ere nire sozioak bazkideak egoera berean ziren ez, egiarran garrikeinak guti gelitzen ginen, gu hiruek eta baten bat gehiago. Egiarran nik badetut behiekin, esne behietan dutela kasiko 30 urte. 28 bat urte dut hasi nintzela ni behiakin, eta zautu dut ez, pentsatzen dut hemen gehiena bezala, zautu duzela baserri guzietan, gehienetan behiak, esnekoak eta, Ameriko kasuanek gauzbera izan zen, gainberik erarri izan zen. Esneak esne behikoak utzten gantziren, eta, dena hori dela, egoera hortan ginen ez, eta ero dekretazuk eta hasi ginen mugitzen. Hortik sortu ginen. Eta, pixket, aipetu behar ni hasi nintzelaik etorraik, pixket, erranduen ezela Aitorrek, behi sektori hau edo, behiak ni beti erratun dut, denbora bat ezago hasi zela esne behiaketa, erranduen ezela, iruditen hori hamarkadan, 50 gainitzen ni. Nik etxean zautu dut ikien itzelaik orduan hasi zen, nire aita hasi zen behia esne behiakin. Hasi zen orduan aragikoak gintuen erdiek eta erdiek esnekoak ez, eta horra hasi zen nire aita mugitzen. Eta pixket, erratu bezala, igual, agian denbora hartan, handiz behiteio sortu ziren baitere zenbaitzuk torrekta hartzain ganta edo Ameriketara gantzilaik, sasoin hartan sosa onditzik dezin zein, bizimoduen, eta hor ikusi zuten nolapaitere salide batez, esneko behiak eta hola, atratzeko bizimoduet duain bet edo atratzeko modu hortan ez. Eta hortan hasi ziren ez, horra maiorren badugu 1999 sortu zen kooperatiba bat, nik uste baztanen lehenbiziko izango zela, ez zen lehenbizikoa bai. Hortik hasi ginen eta intertuz lantzen ez. Eta gero, pixket nik ere bai erran nahi dut alderdi hortan, hoi ikusite mendiek nola diren eta hola, izan dela beti gure ibiltzen duen behiok, aberiok izan dela pixket raza bat, nolazten da, torriena kanpotik ez, ez zena oikoa hemengoa, eta hemen beti ikusi dugu mendietan eta horaia desine dire, mendiez ikindu dire, eta ez dira gehi ez, ondiz ardi borda bat ziren, hartzainek eta baitere araiko behia ez, gehien bat. Eta hau pixket nik beti hartzen dute, hori nire iritzia da pixketola, baina inbasora
raza bezala, ez, neta iruditzen zait, ez, eta, bueno, egia pues, denbora batez laundu zen handiz hemengo jendeai, bizimodu handiz baserri bizi izan ziren hortik, baina unek eman den errueda launtzek eta denak gandutorra eta ez, eta inden nolabaiteko politika ez egoki akaso, ez, bultzatu dutena iterat esplotazionak handitu eta ateratzerat litro handiz, kopuru handitzek lan iterat, bizimodu atratzeko, ez. Pixket bultzatu horra, pues azkenan inazi duenare jende handitzei ustea, ez, jasan ezin edakoz gure lana goizean hasten zara goizik eta ez dakigu noizakitu dugun, segulen eta horren, nek ere sortzen dagoz jendean. Eta gero azkeneko aferak izan dire pixket mugitu duena eta sektorea hon ikuste ondarreko mandiona golpea ondizko nahizen da, etortu bezala Aitorrek kuotorren inguruoi. Denbora batez kuoto ipatzi iduritzen zaikun arrontxarra zela ona. Ez, handitzea iten zargule moztu, baina orai ikusi dugu 2018an kendu delaik areta kalte gehien dagula ez. Zeren hor, karo, erekitzen dire handiz ate esplotazio handioi erekitzen ze ate handiz. Aipetu den bezala, sarri aitetiko dure bai, eta hauso horian nahi duten hori, adibidea gara. Baina nik ikusten dut, aron ejemplo sentzile batiko dut ez. Ni balimentut 10 behi eta nahi badut handitu nire esplotazioa. Bi behi erosteko badakit, bi behi horiek kitatzeko ero, bertze bakotxai 5 behi hola tokatzen zaio, gutxi gora bera, horren kitetzeko, bueno, kenduak duzuna, 5 behiekin iten duzu bide ez. Nahi dut, horien probetxoen apartez, iteko. Ta aldiz, batek balimetu 100 buru, nahi badu handitu 10 buru, osea, hain izan hartan, lehenko esplotazioan harine, are badu behi bakotxako amortizetzeko baitu 10 buru ez. Osea, alderotek ikusten dara kuotak entzi hau, iten duela kristen kaltea txikiei, ez, nik uste honditzen duela ondarrak. Eta, bueno, berriz nire ustez da politika desegoki bat, eta gure eskualdean eta gehiago ez, gure eskualdean egun dien legeriek eta historiekin murrizten da guta hondiz nahi dugun alternatibak edo biletu nahi dugun bideak ez. Eta bertze ez dakit, nahiko rollo, errandetan 5 minuto, baina nik uste pastu nahiz pixket, baina, bueno, goiti gure historiola da eta, bueno, ez dakit, mendik aitzeko ez solastu dugu eta hartzen den gehiago. Bida, izlaio bakotxak izin du goiti 5 minuto eta gero galderak edo inetu, Eta, bueno, orai ja eskarmi honi joxe eta orai oierrek nahi du berit. Ipa egunon, ni, bueno, esan bezala nahiz Oier Villanueva, nahiz Auzakoa, Ultzamakoa, eta ilusozioko soziedade bateko parte naiz, eta, bueno, tokatu zait izatea ere esne sindikatuko esne sektoraren ordezkaria, baina, bueno, zer esango dut. Nik egia esan zidan Aitorrek hitz egiteko Nafarroako egoerari buruz eta hola, baina hemen gehienak bagara ganaderoak eta gutxi gora bera badakigu nola den Nafarroako egoera. Ni sartu nintzen behietan lehenik izan du nintzen esne kontroladore eta hasi nintzen probatzen pixka bat, ja gustatzen zitzaidan mundua edo ez. Eta gero nire aita jubilatu behar zen eta orduan bere atzetik sartu nintzen. Eta nik sartu nintzen behietan, nik beti sartu dut nire bizitzan dauzkadala bi helburu, zoriontsu izatea eta pertsona hona izatea, eta zoriontsu izateko moduriko berena izango zela herrien bizitzea, eta herrien bizitzeko nola herrie gustatzen zaidan bezala mantentzeko eta hori guztia dagoen bezala mantentzeko eta zaintzeko eta baitatzeko izango zela moduriko berena ganadero izatea, ikusten dugu azkenan nor zaintzen dituen herriak eta nor zaintzen dituen soroak, larreak, mendiak, ikusten dugu azkenean gure eguneroko lanarekin hori egiten dugu, ez? Egia esan ni
txarlak emateko eta guzti hori, hau esan zidan planteatuko zela mahai inguru bat bezala, eta eztabaida bezala, eta eskertzen du gonbitea, ze pentsatzen du oso importantea dela hemen guztiak elkarrekin egotea, eta eguneroko gutxi gora bera maiz egotea elkarrekin, ze azkenean batean botako ditugu gure negarrak, eta bestean bateri sortuko zaio idea bat, eta besteari sortuko zaio beste burutapen bat, baina oso importantea da elkarrekin egotea, ze problema bat dugunean, beti nondik jasotzen dugu laguntza, etxetik, edo familiatik, edo lagunetatik. Gu ganadero bezala nahiko problema bat ditugu, eta banatuta bagaude, bakotxa gure alde bagaude, azkenean denak, ez gara ezer, azkenean gaurko makroekonomian, gaurko munduan, gaurko histori guzti horiekin, baina berezita elkarrekin gutxi gara, baina berezita ez gara ezer, gutxienez hori. Gure negarrak botatzeko eta honek esaten duen bezala nekea eta azkenean goizeko ordu txikitan jikitzen garenean egunero eta hola ez gara egoten pentsatzen makroekonomian edo enpresetan edo edo prezioan edo ez pentsatzen duguna da gure familia, nola dauden gure seme-alabak, nola dauden gure gurasoak eta pentsatzen duguna egoten garena da lanean fuerte eta nekatu eta lertu arte, baina beti gure inguruan pentsatzen gure familian, gure hori. Eta horrela pixka bat ez, ni hori esan bezala, ez nahi zetorri hona txarla bat soltatzera, datu pilo bat soltatzera, eta azkenean guztiok badakigu Nafarroan eta hemen inguruan nola joan den gauza, azken eta 15 urtetan gero eta esplotazio gutxiago daudela, joan direla asko zahartzen eta ez dagoela errelebo asko, eta badakigu gutxi gora bera ez. Gazteak sartzeko gero eta zailtasun gehiago, dena asko komplikatzen da, eta lanago gogorra egin behar da, eta askotan behar duguna, ez da, diru laguntzak eta horrelako gauzak ez behar duguna da, gauzak errestea eta burokratikoki eta ekonomikoki igual ere bai eta pixkat laguntzea, ez dugu behar azkenean hori Nafarroan, ez dakit, hemen badago kontroletxeroko jendea, badaki azken urteotan, ez dakit, zenbat ditzen diren, 20% esplotazioen 20% edo horrelako zerbait geldituko da, gero eta gutxiago eta gero eta zaharrago eta oso komplikatua dela. Azkenean guk bakoitzak gure bizi kalitatea hobetzeko egin behar dugunean zerbait esfortzu handia da, esfortzu ekonomiko handia, asko arriskatu behar dugu, sartu behar dugu normalean edozein mejora egiteko tokatzen zaiguna da diru pila bat jartzea eta lan asko egitea eta laguntza gutxi dugu. Azken boladan hori esan bezala kotak kendu ziren eta merkatua gelditu zen, liberalizatu zen, baina gelditu zen enpresen esku eta horren enpresek dute botere guztia, ez? Lehen bagenuka produkzio kuota bat eta horren gutxi gara bera hor kontrolatzen zen merkatua eta biltegi handiek ere bazuten kupo bat eta bazuten hor limite bat. Baina gaur egun hori ez dago eta enpresen esku dago esatea zuk gehiago produzitu dezakezu edo zuk gutxiago produzitu dezakezu. Eta hori da, esan bezala da noneren kasua edo beste batzuen kasua ere. Komentatzen da, nik entzun izan dut enpresa handi hauek Espainiako estatu mailan ari direla bultzatzen behitegi handiak, 3.000 eta 4.000 behiko esplotazio handiak ari direla saiatzen bultzatzen eta guri berriz hemen ari zaizkigu zazpi esplotazio desagertu dira, desagertu ez, baina danonek zazpi esplotazio hori esan die gaurtik biharrera ez dut zure esnea behar eta zergatik ez, eske ez dut esnea behar dute, baina esaten dute, hemen honi hurbilago duten bati esango diot, bikoizteko edo hirukoizteko eta urruti dauden nahi gure kasuan den bezala ez, bai hemen baztanen eta bai dutzaman eta
urruti gaude, pues orduan ez zain interesatzen asko, ez? Eta, bueno, pixka bat, enpresa hauek, gainera lehen, ez dakit Danoneren kasu ezagutzen du gehiena, eta lehen zen, Danonek hartzen bazizun esnea, zen garantia bezala, ez bazen nuen esne erostaile bat, eta hori gauza bat zen betiko bezala, ez? Orain ja, hori ez da horrela. Merkatuaren esku daude, eta da esnea merkantzia bat bihurtzen da, eta orduan, gaur gauza bat da, eta bihar izan daiteke beste gauza diferentea, eta ez dute inolako garantia bat ematen. Gu hemen gure esplotazioak ditugu bizitza guztirako, eta pentsatzen dugu izango dela, izan behar dela betiko, ez? Gure lana eta gure sustentua, eta horrengatik borrokatzen dugu egunero, baina beraientzat ja ez da gauza bat betiko hartuko dezut esnea eta garantia bat duzu zure bizi laboralean hartuko dizula edo zure familia hori. Ja da, gaur interesatzen zait, baina bihar, ez dakit, igual ikusiko dugu, interesatzen zaidan edo ez, eta hori. Hemen ari dira mozten, penalizatzen gehiago produzitzea edo produzitzea, eta bihar ikusiko dugu, ez? Beste toki batzutan, esaten diete, bai, jarri bikoitza, 500 behi dituzu, jarri 1000, ikartuko dizut esnea, eta hemen adelantzik. Adesmano gelditzen zaio, beraiek esaten dute adesmano gelditzen zaio, nik uste dut, azkenean guk ordaintzen dugula sobrekoste hori, ez? Esnea toki batetik ustera mugitzea kostatzen zaien sobrekoste hori, baina beraiek esaten dute ez beraiei askoz garestia bat erazten zaiela. Hori esaten dute. Hori gara guzti hemen dagoelan bertan. Batzu dute ez dutela hartuko esnea eta hor behitin, herri beran, ondutzeko, hemen bertan dira guztien, ez gara gambar urunean. Hori, gero Soriako kasu horri buruz, bai esan dezaket, ere sindikatuak izan ditu kontaktuak bai Soriako jendeakin eta bai, Kantabriakoekin eta Kastilla Leonekoekin ere bai, eta abeltzainak direnak gehienak daude kontran, baina adibidez Sorian egondu dira eta Sorian bakarrik bi esne abeltzain daude. Eta ja jubilatzeko puntuan gutxi gora bera. Eta, claro, jende guztia dago alde, gainera ez dakite 140 edo lurren jabeen 140 edo Madrilen bizi da, orduan ikustiko dute aukera bat bezala lur hortaz desegiteko, diru pixka bat jasotzeko, eta ez dakit pagatu behar duten 5.000 euro hektarea, eta 2.000 euro horietatik, 5.000 euro horietatik 2.000 euro pagatu behar ditu hango udaletxeak bera. Eta beste 3.000 pagatu behar ditu propietario, hori enpresa handi horrek. Eta denak kontra dauden jende gutxiak, egun omen dira bilerak eta hola, eta bileretan herriakin bildu dira, ez, lurra nola saldu eta nola erosiko duten eta hola hitz egiteko, eta hango jendeak hori kontra dauden gutxiak galderak egiten hasten omen ziren, eta zein moduzue gero purinekin, eta zein moduzue, eta hango herritarrek berak esaten, cállate, no les preguntes, eso para qué le preguntas, eta horrelako gauzak esaten, beraien herriko jendean tartean bertan, hori direla presioak inor kontra egin ez dezan. Baina azken finean, momentuz, uste dut oso berde dagoela proiektua. Daukaten bakarra, omen da, konpromesua jendeak proiektua egiten bada, lurra salduko diola. Ez dute proiekturik, ez dute ez momentuz. Momentuz ez dakite, gure nahiko izango duten dena guzti hori egiteko ere. Daukaten bakarra da, alde, propietarioak bai, zer hori lurra saldu nahi dituzte asko, eta saldu nahi dituzten presio egin diote, eta bai, Soriako gobernuaren onura eta bai, estatuko gobernuaren eta hori bakarrik dute, politikoen oniritzi, ez? Bakarrik dute, eta ez dakite. Aurkeztu duten bakarra da proiektutxo bat, baina eskuz eginda, proiektu guzti hau egiteko eta eskuz egindako
propuesta bat aurkeztu omen dute bakarrik. Orduan, pues, ikusiko dugu, ikuste hemendik ere aldu gutxia zertu esan beharko dugula, azkenean, 20.000 behi dira, Nafarro guztian dauden behi baino asko duela, hori, esaten dizuet, zenbakiak nik ez dakizkit oso ondiz, ni ez gana erusume bat besterik, baina azkenean, eta horrek desekilibrio bat sortu dezake Kornisa Kantabriko esne produkzioa eta esne mugimenduan guztian sortu dezake desekilibrio bat, zer batean sortzar 20.000ko behitegi bat, gutxi edo asko, baina esan beharko dugu ez, saiatu beharko gara hori. Hurbil egoten, elkarrekin egoten, kontaktuan egoten, negarrak botatzeko bai, eta albada ere zerbait ez dakit non eta ez dakit nola, baina eskartzeko horrek gure biziraukena jarriko duela kuerda floja. Gerarki oian, oizeko hierrek aipatutakoa, gero ere, kalderetan edo, ja nik uste gaiareatrako dela, eta segitiko dugu. Eta horai, Mikel Iribarren, Baraldean eta Frantzia mailan nola dutzen esne sektorearen egoera. Zorionak hauek ez zutela preparatu eta txarlarako ez zirela atrevituak. Nik ez dakit nondik hasi ona etorri gara 7 ekoizle edo bazirelako badaudelako mehatxutan ez direla beraien esnea ez dela hartua izanen hemendik hilabete batzutara. Hau dira gure muina, haintxo, gaia, eta honi buruz nahi duke egan bestetan ere hori gertatzen ari dela. Frantzia mailan gutxi ikusten da laboraria, esne egilea aitortzen duena, hemendik aurrera ez duela letxeriak ez diola hartuko esnea, baina badaude, seugenik, pentsatzen dugu badaudela igual asko. Badaude ere asko gaur egun utzi nahi dutenak esne egitea, gero eta apalago baita esnearen prezioa, hori benetan badakigu, eta gastu saria ez baita ordaindua esnearen prezioarekin. Frantzian izan da 25 zentimataraino jautsi da, gaur egun 30 inguru hortan da, seugenik. Ni neu naiz behi esne egilea eta pixka bat lagunen eta papera iso egin diet. Uste dut eta 30 zentimoz azpitik gastu saria ez dela ordaintzen eta beraz gutxiz egoera txarrean gelditzen dela eta esne egilea Frantzian ere. Badaude, hobeto daudenak eta hoik dira, egan ezagun antzik gabe, hoik dira ekologikoan esnea egiten dutenak eta uste dut hemen gaindi ere hola izango dela. Haiek 25 zentima edo daukate eta litroko, beraz askoz hobeki ordainduak dira. Eta badaude Frantziako eskualde batean gehiago ongitzen dutenak oraindik, Suiza hurbilean, haiek badaukate egitura berezia beren artean, badaukate eta sok marka bat gazta borobil eta kintaleko gazna bat egiten duena, konte deitzen dena, haiek kristoen antolaketa daukate aspaldikoa eta haiek igual 50 zentima onkitzen dute litroko. Baina gu gatoz gurera Frantzia guztian eta ipagaldean ere badaude uzten dutenak esne egitea eta badaude hemen bezala azkenean letxeriek uzten dituzten batzuk eta adierazten dutena. Duela 15 egun edo egon gira nola egan hemendik ikusita gure etxetik ere berdin ugun edo da. Alemania eta azpiko alde hortan bada Frantzia eskualde bat Vosges deitzen dena, Estrasburgtik apaltxago, han ere mendialdea hau bezala, eskualegia ez da bakarra menditsua, eta han ere 15 behi zituen bati laktalizek ez dio gehiago hartuko ondoko egunetan esnea, 70.000 litro edo egiten zituen urtean. Beraz, ikusten duzu hortik, badaudela beste lekuetan ere ekoizpen kantitate txikia dutenak, gertatu historio hori dena, lehenago kontatu duzuena eta kantitate emendatze guzioik izan nagatik ere, batzuk gelditu ziren
beren gutxiarekin bizitzen eta batzutan ongi bizitzen eta igual zoriontsu bizitzen ere gertatzen alda. Behintzat, han egon gara horrek esan duelako letxeriak ez ziola hartuko esnea. Han egon da sindikata pentsaurrekoa egiten eta adierazten handik gobernukoa ere behar zela zerbaitekin, hau jendea ezin dela hola utzi eta letxeriek ezin dutela utzi esnea hartu gabe. Beraz lortu da hor duela 15 abenduko historia da. Lortu da berak beharko duela eraman bidean pixka batean bere esnea eta han hartuko diola eta gero saiatuko da ekologikora pasatzen eta beste sare batek hartuko dio. Ez da mirakuluzkoa, baina erraiteko zen pixkat leku guztietan gaur egun gertatzen dena bereziki ekoizle txikiekin eta enpresalari handi hauek ez dutela gutiziarik bide txikietan ibiltzeko esnea bitzen eta hau biztan da gaur egungo gaitza dela. Laktalizek egan du ongi gogoan badut. 2 egunetarik 500 litro azpitik egiten duenari ez diola esnerik hartuko. Eta laktalizta han eta hemen handienetarik, baina danon biztan da ez da txikiagoa. Danon asko aipatzen da hemen, ez dauzkat emaitza bereziak, baina badakit danonek kristoin espantuak egin dituela joan den urtean sekulako dirua irabazi duelako. Ez dakit hemen nola jakin den gauza hori, baina ez da behintzat enpresa hori nekezian eta ez da nekezian delako egoera horretan ezartzen ekoizleak. Nik berezikiago deitu zenuten 1000 behitako Frantziako eta behitegia handi horren zera aipatzeko. Ez dakit neurritan hemen aipatzen den, Frantzian denek badakite laborariek eta laborari ez direnek, herritar guztiek badakite badera zerbait, 1000 behitakoa nunbait eta behintzat herritarek laborari ez direnek pentsatzen dute hau modelo txarra dela, honen esnerik ez dutela bereiek nahi. 1000 behitako proiektu hori orain arte ez da neurri hortako etxalderik izan behi esnean Frantzian. Gehienak, handienak ziren 3-4 behitakoak, ez ziren asko aukere azken bizpairu urteak arte, kota hauek biztan da dena aldatzen dutela eta orain dikarat denak direla alduten guztia handitzen. Baina orain arte ez zen 500 ere kasik bat ere eta ez zen haizu ere oso komplikatua zen behar ziren bizpalau nekazari edo gehiago elkartu hortara heltzeko. 1000 behitako hori eta enpresalari handi baten ideia zen, Belgikatik azpiko aldean Pikardia deitzen den eremu zabal eta fresko batean, ez baita kasik hazkuntzari gehiago, hantzuen enpresalaria diot bideak egiten eta etxeak egiten eta ari den tipo bat zen, hamburgi deitzen zena. Tipitan etxalde batean egondakoa, hazitakoa, eta sekulako fortuna egin zuena beste gizan aferetan, hori gertatzen da beste herrialdetan ere, bada Ameriketan tipo bat dena espatu da bilana azken demora dutan aberastu zelako. Pixka hau horako bat izango zen eta pentsatu zuen, bazakien laborantza neketan zela eta pentsatu zuen berak behar zela atera bide bat eta dirua baitzuen, pentsatu zuen modelo hori behar da izan zen Alemanian eta ikusten eta 1000 behitako modeloa polita izan zela laborantza munduaren suspertzeko eta laguntzeko. Beraz, historioa ez da zahaga, duela 2013an edo, baziren susmoak, orain 20.000koaren diren bezala. Pentsatzeut, alere, papertxo batean eskuz iskiratua baino gehiago bazitakela, bere buruan iskiratua balin bazen, egan nahi zuen aintzinatzen altzela, gainerako guziak heldu zaizkio, sorsa badu eta legeak iregitzen dio edo gobernuak iregitzen diote beti horiek Frantzian behintzat behar den atea. Guri posible etzaiguna, aier posible etzaige. Beraz, gure Konfederazioan Paysan mailan, Frantzia mailan,
eztabaidak izan ziren guk zer behar dugu joan honen kontra, nolaz, ez da gure modeloa nonbait, baina ez dugu honekin aferaik. Eta beste batzuek pentsatu genuen hau ezin zela utzi eta burura heltzera, eraikitzera eta behar zela trabatu. Eztabaida hori aski laster konpondu zen altzen guzia egiteko honen kontra. Pixka bat pentsatzen dut gaur egun zuen artean ere eztabaidak egongo direla. Daiz 20.000koa baino handia den, baina Frantziako egoeran 1000koa sekulakoa zen. Jendek egun behi zituztenean ez ziren txikiak, beraz 1000arekin bizikiatzen. 2013ko udazkenean egin genuen han berean bere behitegia hasia zuen eremu hartan lehen ekintza bat goizeko gau betez helduz eta goizeko zazpitan haintxe izki handi batzuz bidetan idazten markatzen duen zer horrekin bomba horiekin idatzi genizkionan eta gero joan ginen bere enpresara eta han egon ginen hor dotzena bai jendezen eta gero 300 egon ginen bere enpresan sartu genuen, bortxatu genuen enpresa, enpresa da bulldozer, caterpillar eta traktore handi eta noski berak bideak eta egiten ditu. Eta 300 egon ginen ez denak laborariak, leku hartan guk kide gutxi dugu eta asko, baina Frantzia guztitik etorritakoak baziren batzu, militanteak. Eta gero bertako jendea bazen zen eta proiektua egin den leku hortan edo asmoa zen leku hortan bada herritar elkarte bat guziz eta motibatua hori etzain egin eta bereziki ekologiko arrazoinengatik etzain egin. Etzen hor eta sorian egan duzuen bezala jendea baitez bada alde, hor bada ekonomia bertze moduan, beraz ez da langabezia hor hain gorria. Eta laborantza ekonomia ere bada erremolatxa, patata eta egiten da, zerealkiak egiten dira. Leku oso aberatsak dira. Naiz hortik gorago badan ere eta langabezia asko, baina hor bertan hazleak dira gero gutxiago. Eta honen estakurua zen, hazkuntza berriz ezarriko zuela. Derako bere enpresan sartu eta han gautzu batzu, egola batzu hartu ziren eta nola eraiten alda hori filtro batzu eta makinetan eta gero horik eraman ziren orduan berean baitzen handik 2,4 kilometrotan bazen feria handi bat eta ministeritzaren eta pabilonean ezarri ziren hoik, bateko ministeritzari bere afera zela hori ez ustea egiten, behitegi hori. Eztabaida pixkat izan zen hor, baina behar izan genuen berriz etorri handik 2 hilabetetara hasi zenean eraikuntza, behitegiaren eraikuntza eta zutitzen, zutaberi kateatu ginen, ez dakit 30-40 laborari ginen, berriz hori hartzun pixkat izan genuen, Frantzia mailako prentsa ere, ez da laborantzako gaiei laster lotzen eta oraindikan ez zen halako mugimenduri sortu. Gero maiatzean, 2014ko maiatzean izan zen Frantzian oihartzun handiena izan zuen gertakaria eta 50 bat edo sartu ginen bere ordukotz egina zuen kasik behiak deizteko gunea, beste aterbeak ere, baina behiak deizteko gunea borobil handi hori aldian 50 egiten direnak eta ideia izan zen desmuntatzea ezer hautsi gabe, ezer aportu gabe desmuntatzea ordu erdiz ahaltzen guzia eta hartu ziren handik, hartu zirenen tuskaietarik kotxe baten betia erabantzen berriz ere feria bat baitzen egun hortan ministroari berari eman ginizkion eskutara eta funtsean, orduan mediatizatu zen askoz gehiago eta egan behar da elementu horiek denak galdu egin direla gainera eta ministroak ez zituen hartu eta hantxe gelditu ziren kaka bezala jendearen erdian.
Eta gaur egun badugu eta auzi bat dilindan, igual 200.000 euro bostako zaiguna, horiengatik hori dena galdu zelako. Baina desmuntatu zenean behitegi hau, orduan izan da Frantzia mailan jendearentzat kontzientzia hartze importantena. Gutarik 9 auziperatu zituzten, eta gero izan zen auzia eta dei auzia, lehenik 9 horiei eman zen presondegi pixka bat, ez bere ala egitekoa, ez dakit nola deitzen den hori hemen, baina ulertuko duzu, zenbait hilabete, ez zirenak bere ala egin behar, bereziki deia egiten bazen, eta gero dei auzian zenbait 1.000 euro kondena izan zen presondegiaren ordea. Baina horre guztiak egin zuen Frantzia mailan jendea sentsibilizatu, eta gaur egun ez telebistan, ez jendartean debaterik egiten, ez laborantza munduan ere, aipatu gabe delako mila behitako hori, neok ez dakik gehiago nondik etorria zen, baina hori izan zen sindikataren ekintza. Beraz, hor gaude, berak bitartean segitu du, behiak sartu ditu, legeak ez zuen lege baimenik, baina lortu zuen sartzea lehen behiak, haien ondotik gehiago. Azkenean eman zioten 500 behientzat baimena, eta handik aurrera 500 behietaik 800 pasatu zen, hau ere legez kontrakoa zen, baina ministroa Frantzian Le Foll deitzen da, sozialista da, eta agroekologiaren eta zera izanen da, mezularia, baina bitartean hau ez du sekulantza batu, eta jende guzia pixka bat ulertu gabe gelditu da, nolaz legeak beti hain indartsua zen gizonari utzi dion handitzen hau, ez du lortu 1000 heltzea, bitartean gizona bera hilda, nuski adina baitzuelako eta gaitzak harrapatu duelako hau ere, nuski ezpeita aski dirua izatea ez eritzeko. Oikola hor da beti 800 behirekin ekoizten du ez dakit zenbat, baina bere egunero egiten duenak, ezagutzen dut ongi leku hori ikusi baitut, bere tankeak edo esnea ozteko zeroik, gutxi gora bera kamioi handien bat zutik ezartuta horren itxura dauka, beraz, 2 edo 3 daude, eta kamioia etortzen dena hor betetzen du eta joaten da. Lortu genuen Frantziako letxeriek ez erostea bere esnea, eta ez handi horiek eta ez bestek ez dute beraiek zuzenki behintzat esnea hor kargatzen, edan dute eta jendek ez baituten, eroslek ez baituten nahi. Normalez ez dute erosten horko esnerik, baina nola Belgikatik urbilden hori, hango enpresa bat etortzen da esnea bila, eta han bada sekulako neozioa esnearekin, badira kooperatiba handiak hor mugan berean, Frantzia eta Belgikako mugan, bisitatu genituen hoik ere, hola dakigu badirela, eta haiek esnea behar dute alden merkea, baina alden guziak, eta zuek urbilago bazinezte, seur konponbidea harrapatu genuela, despeitzeko esnea, pagatzeko ez dakit baina. Beraz, hau da gaur egun gertatu zena 1000koarekin, beraz, biztan da guk entzuten dugunean 1000koarena, pentsatzen dugu nola ez alda honen kontra izaten al, bestela ere mendi eskualdekoa izanez eta zuri baseri tipietan edo etxalde tipietan edo ertainetan esnea hartu gabe utziz. Guk hortarik landa 2014ko Pariseko erakustokian, erakustazoka handi bat izaten da beti otsail ondarean, 8 egun irauten duena. Azoka internazionala deitzen dutena, baina ez dakiz neurritan beste herrialdetan ezaguna den, Frantzian badauka honek sekulako eskaparate importantea da nekazaritzarena eta guzi. Eta hor agertu genuen Frantziako etxalde handien, etxalde erraldoien mapa bat,
leku guztietan harrapatu genituen adibideak ezarri genituen maparen erdian, Bretañan honek baditu zenbat mila zerri, honek baditu hiloak Lyon ondoan 200 piku, eta hauek nerekin horako 30 batekin egin genuen mapa handi bat, eta biztan da prentsa asko interesatu zela honi. Gure arteko batzuek esanez honekin modeloa aipatzen dugu eta igual gure laborari batzu ez dira eroso izanen, baina bitartean jendeak ulertu du nahi duen janaria, nahi duen elikadura hori, ez duela nahi etxalde horietakoa. Eta iparaldetik bainatorni, auzotik, nahi zen aitonak denak baztangoak ziren, guk ere sartu genituen bi etxalde jaldoi ardiesnean ari dienak, bata ezpeletan eta bestea Azurairen, batak 3000 eta ardiesneko ditu, eta dena gaznetan egiten du, besteak 4000 eta ardiesneko ditu, eta honek saltzen du kanpora, baina hau da guk gure aldetik agertu ziren etxalde galdoiak. Beraz, hau kondena hau denak eginez ez da konpontzen, baina iduritzen zaiguan ere herritarrak behintzat ulertu dutela, badela edo izan behar dela oraindik lotura bat elikadura, janaria eta laborantzaren artean, eta diotenez ez dute nahi laborantza molde horrek ekoiztutako janaririk. Gero luzeago izan da igual laborarien artean konbentzitzea hor bazela borroka xuxen bat, zenta gaur egungo, baina ongi esplikatu dute hori, gaur egungo laborari askok ere, gero gutxiago izan da ere, pentsatzen dugu lekua badagola justu guretzat, gu bakarrarentzat, handitzeko eta beraz dirua ateratzeko, baina gertatzen da honen ondorioa dela, gero gutxiago girela eta barreatzen bagira, bakoitza gure aldetik joanez, indarra galduko ditugula gero eta lasterago. Esne mailan, behi esne mailan, Frantzian goizuntan abiatu entzin begiratu dut mapari. Frantzia iparaldean, Frantzia erdetik gora, kantitateak ari dira goratzen, orokorrean, Frantzia erdi alde guztian, azpiko alde guztian erortzen ari dira 110 edo azken urte hautan. Eta galtzen ari da iparaldean ere, gero jende gutxiago da, behi esnea egiten. Beraz, ikusten dugu alde batetik konzentratzen ari dela behi esne ekoiztea eskualde batzuetan, eta pentsatzen dut hemen ere hori gertatzen ari dela. Eta horren kontra proposamen bakarra politikoek usten dutena da industrializatzen etxalde batzu hanemenka sekulakoa, eta guk ez dugu atera biderik horrekin, beraz horregatik garen bertzat. Bai, eskar minio egiten. Konzentratzen ari dela poliki ekoizpena, edo erran daiteke ere, industrian erabiltzen den deslokalizazioa, ez? Lehenago igual esnea ekoizten zen, batez ere mendialdean, edo belarra bazen tokietan, eta gaur egun ja, ekoizpena eremu jakin batzuetan adie, behi pileka, eta poliki horierrek ere ikertzen zuen bezala, herriek usten nahi dire, azken finean nekazaritza egiten du belana, herri mantentzen dire, ingurere mantentzen da, egirra lehenago tikoraiera, hemenko txegara ikatzen zen, mendiak eta zikinago daude, bideak eta esten nahi dire, hori argi dago, ez? Baina, nik hori galdera bat nahi natzuen horren arire, erran daiteke igual mendialdean edo ekoizten garena, herria mantentzen du, kultura, ohiture batzuk, ekonomia, hemen badugun hizkuntzaren mantentzen da, hemen bizi gara eta hori mantentzen dugu. Eta egirran, hemen modelo honetan ekoizten ari garena, defenditzen dugu familiarteko modelo hau, ez? Baina, nire galdera da,
gaur egun guretako garrantzitsu den PAK eta leak negoziak egiten zen, eta merkatu ebera defenditzen du modelo hau. Galdera, hasta gite espliketu nahi zen. Gaur egun dauden lege guztiek edo PAK ez, dirue azken finean nekazari egindako, garrantzie badu, baina bertze merkatuek eta hauek defenditzen duten modeloa da, orain arte aipetu duen, 20.000 modeloi, eta aldiz hemen gaudenok edo, familia arteko nekazaritze defendatzen dugu, baina ikusten dugu PAK azkenean diru gehien edo gehienako estindenari gartzen zaiola, gehien bat, baitere badire ekoizten ez dutenak ere kobratzen dute PAK, eta hori ere ez dago eskubiderik, azken finean ikuste ekoizleari marzaiola bizikalitate hobe bat izateko, eta ekoizpena jasangarria bat edo emateko, eta legeak berak ere, azkena ikusten zela nire Joxek ere, ez dikute bat ere laguntzen. Eta merkatua bera, azkenean merkatua zer da, norketa merkeago produzitu, are gehiago gaitiko du bizitzen, eta hemen egiaran gure eskualdetan zaila da esnea merkea ekoiztea. Eta azkenean hartzen gara momentuen, non nahi garen ekoizten, edo ordaintzen digute kostoren azpitik, eta hor ja heldu deia nekazaritzaren gainbehera. Ez dakit, ados zaudeten edo nola ikusten duzen hori, PAK, legea, merkatua, nola zer... Ongi, aipatu nahi bezala Mikelek ere, azkenean legiurek inetuzte nolapait ni pentsatzen dute. Industrializazioan alde ez, kostuek egendu eta azkenean industriak ez du behiretzen nori batzen dian, nori ezten batzen, edo nori manbarrean bizi modua ez. Industriak norbera berak iten du, bere lan iten du. Nik hasten aipetu duten bezala, iruditzen zait, denbora batez kexo ginen fuerte, kuota jartzea eta, arra kexo ginen, zela azkenen itotzen zuela laborariei ez, neurre espatzia, eta zuk ahal baldin zu gehiago, zendako zu databar gehiago ez. Eta gero errandu, kendu dutelaik, ora ikusi dugu ondorioa ez, semaforoa garela. Gure eskualdean xuxen ere dauden mendi dire, dauden lurraldia dire, eta legirak ez dute laguntzen bat ere. Nik uste eta erran duten bezala orduan aptaratzeren dekretazo ez denola izen zaion. Asmatu zuzten olako lizentzia apertu batzu, lizentzia aktibitate, historia batzukin, eta azkenean horrek bazterretik ikusten duzu, ez ja dela nekazariei estutzia roskai bueltak egin bat, baizik. Nolapaite bidea eta aipatzen ez zuzena, baino nahiko zuzena txikirei narratu eta kentzak bat bidetik. Niko ikusten dut horren. Aspaldian, nire zait, ikusten dut eta, denbora batez igual denon nahi du gehiago ez, eta nik uste hortan gehonek ere igual gara makurrenak beti nahi du gehiago idazi ez, baina horai dauden asuntu eta okerrezkoa dire, arront, bere garaian ere borrokatu zen nahikoa kuota mantenitzea, hemengoak egiaran zuten duzin. Erabat joan ziren, inxuxen ere, gehien esnatatzen zutenak, asuntzen ziren Frantzia, Alemania, Holanda. Haien eta babeseran zienez, behar dugu merkatu librea da, eta merkatu librea landu handekaren lekuletan. Gero eta gutio gara, ez zire kontuten hartzen nekunduen lanpostu guziek ez zire kontuten hartzen joan dikein gara. Eta, gero eta zarra gara, laborari gaztenetak pentsatzen dut hori egiten dela hemen, pentsatzen dut. Hola. Erran nahi dut azkenean, gauzek ez direla hortara gambar denez, hortara daila hemen industria bere buru beretzen dut, eta industria ez den azkenean estutzen duena gaur rongo gehiago da distribuzioa berak estutzen dio, industria, eta azkenean bertzeakin gauzek nor ordaintzen dugun, azkenean ordaintzen dugu azkenean, ez? Kosteak kostatzen zain niri biltzea baserri bitean ez dakit zenbat kilometrin hartu zelako pistan, azkenean nor patzen du? Patiko duen etxaldakoak eta patiko dunek eta patiko duenik. Denei bajatzen dugu pixka prezioa eta jazta. Osea, kostue biltzekoa nik ez dut uste batre traba duten bere, hoi aize gainditzen dute, zentimo ordi bajatute litroko.
Alderdiote, pues, garbide, arron, nekazalgo edo zain munduen dagoen politika arron kontestu gara, ez dela bat egokien, nik hola ikusten dut, nik initzio da, arron konteskutu gara, nik garbi dut, segit. Legedia inguruan eta badakigu ze klase politiko dugun hemen, badakigu zer gertatzen den energiekin eta denekin, azkenean beti politikoak jartzen dira diruan alde eta egiten dituzte legeak diruan alde. Eta hori gertatzen dugu, klaro. Azkenean politika aldetik eta hori, eta paken inguruan, nik uste dut hemen, pak laguntza bat da, baina nik uste dut hemen guztiok nahiaguko genuela gure lanagatik bizi eta ez eman ezer, baina dugu aukera hori, eta horren ondoria da, gertatzen dena da, handiek beti dute erreztasun gehiago pak gehiago kobratzeko, eta hortik etekin gehiago ateratzeko gu egiten dugu azkenean, guretzako interesatzen dena da, gure lanatik bizializatzea eta digo, laguntza gutxiagoekin gure lanatik bizializatzea, hori ezin da, hor dugu problema bat. Pentsatzen dut gehiena egana dela, kota horiek utzi dira, kotak bazireno beren kalte eta aurretzia guztiekin bazen nunbait merkatu bat erregulatua Europa mailan, eta menperatua erregulatua den merkatuak egiten du, bakarrik egiten aldu prezioak neurri on batean edo hobe batean egotea. Bazituen honek seu gaurezia fango, baina neurri batean egonda denbora luzean haintxo behi esnea. Orain, kota eta erregulazio guzia merkatuarena utziz geroz, dena erortzen ari da, noski, eta soberakinean sartu gara laster, eksportazioaren eta ametsari sinetxarazi daukute. Hau badakigu ez dela luzarako, beraz prezioak oso txarrak dira. Lehentxau aipatu da kota horiek kantitate desberdinak eman dituztela herrialdeka. Bistan da, ni hemen eta Konfederazioan Peizanen ordezkari bezala nonbait Frantziako berriekin nator. Frantziak sekulako behi esnepila egiten du. Nik ez denkien hori duela berrikia arte. 27.000 milioi, 25 edo 27.000 milioi egiten du, eta Espainiako estatu guztian egiten da 5koa uste dut. Beraz, hor bada arazo bat Europa mailan konpondu beharko dena. Ez dena gaur hemen eginen, baina hau ez da orekatua ere estatuen artean, eta gero estatu bakoitzean sekulako desorekak sortzen ari dira. Frantzia mailan gehien bat Bretainia aldean eta Kantabria aldean egiten da esne kantitate handia, eta gehien bat iparrean eta zeraldean. Gero, proposamenetan guk beti egan dugu eta pentsatzen dut hortan sindikatu enekoak eta ELB eta Konfederazioan Peizan ados gaudela, nunbait beharko litzatekela alden guztian merkatuak menperatu erregulatu, baina ere laguntzak ez segur kendu, salbu langileari zuzendu edo aktiboari eman, eta ez unen besteko lurrari edo animaleari. Eta biztan da lurrari emanez, hektareari emanez laguntza, gaur egun bezala gehiago duena gehiago unkitzen du, eta kabale gehiago duenak sistema hori horrek ditu eramaten kredito handienak edo laguntza gehienak, eta hori da sistemari txarrena eta industrializapena eta handitzea bultzatzen duen. Beraz, guretzat aktiboari zuzentzea laguntzak hori da lehenengo borroka merkatuak erregulatu ondotik.
gaur egun ez goaz bat ere horri buruz, Badakizu 2014tik 15-etik 20erako plangintza hori egina dela PAK aldetik, hortan sartuta gaude bakotxa gure erritmoa zeurenik, baina gero ondoko 2020tik 2025ekoa edo preparatzen ari da orain, eta hortan gehienik aipatzen dena da, ondorengo PAK hortan hektareako hori atxikiko litzakela, baina horren ondoan Frantzian behintzat eta pentsatzen dut hemendik ere hori dela aipatzen, aseguro bat bezala erabiliko litzatekela gainerako laguntza. Beraz, aseguratzeko ahal txikia duenak laguntza txikia izanen du eta berbe txikia izanen du luzarako. Gaur egun gure indarrak honen kontra deramazkagu, pentsatzen baitugu heldu den sistema hau igual daukaguna baino txarragoa izango dela oraindik. Baina, gero, PAK-a berez mundu bat da, eta ez du hemen